Egun on guztioi eta ongi etorri gaurko agerraldira. Gaur Gobernu Kontseiluan jorratutako gaien inguruan berri eman aurretik, aipamen pare bat egin nahi nuke, alde batetik pandemiaren bilakaera hemen Gipuzkoan eta bigarrenik eraso sexisten inguruan ere gogoeta bat egin nahi nuke. Izan ere, pandemiari dagokionez, azken asteetan esan dugun bezalaxe, ez da prezipitazioa komeni, ontxe bukatzear dago egoera hau eta beraz Gipuzkoar guztiei eskatzen diegu ahalegina egiteko azken une honetan eusteko egoerari eta prebentzio neurri guztiak betetzeko. Hoxe da Gipuzkoako Foru Aldundiak egin nahi duen eskaera gaurkoan. Gipuzkoar guztiei zuzenduta, gazte eta ezain gazte. Bigarrenik, eraso sexisten inguruan ere gogoeta egin nahi nuke, izan ere azkeneko asteetan egoera normal bateruntz bidean gaudela, eraso sexistak ari dira ugaltzen, Lasarte Horian azkeneko kasua, Donostian ere hainbat kasu gertatu dira, eta danak salatu nahi ditugu noski. Bortizkeria matxista, sexu erasoak, sexu esplotazioa ere aski da. Emakumeok duintasuna eta sexu askatasuna eskubide ditugu eta beraz errespetatu beharrean gaude. Eta gizarteari dei egiten diogu biolentzia matxistaren aurkako konpromisoari eusteko. Herritar eta erakunde guztiok batera erne jarraitu behar dugu eraso sexistei aurre egin eta biolentzia jasatzen ari diren emakumei gure babesa adierazi eta babestuak sentitu daitezen. Horrez gain, Donostiako lau gaztek ere internet bidez eraso homofoboa eta indarkeriazko mehatxuak egin dituzte eta horren aurrean ere irmo adierazi nahi dugu gure kontrako jarrera. Berdintasunaren eta askatasun sexualaren aldeko konpromisoa berretsi nahi du Aldundiak alor honetan ere. Bi aipamen hauek eginda, gaurko Gobernu Kontseiluan aiparutako edo jorratutako gai bat bereziki azaldu nahi dizuet, hain zuzen ere Gipuzkoako Foru Aldundiak, bere ogasun departamentuak hilero Gipuzkoako enpresen salmenten azterketa egiten du eta horrekin temperatura hartzen dio enpresen egoerari eta ekonomiaren egoerari eta gaurkoan maiatzeko salmenten berri emango dizuet. Txosten osoa eskuragarri daukazuen oski, gure Gipuzkoako Foru Aldundiko ogasun departamentuko web horrian. Bertan, zehaztasun guztiak aurkituko dituzue. Baina, berri onak ditugu eta horren berri eman nahi dizuet gaurkoan, maiatzaren kasuan, apirilean bezala, datuak oso onak izan dira salmenta osoen aldetik. 2008ko urtearekin alderatuta, pandemia garaia gogoan izan, igoera 27%koa izan da. Bai barruko salmentetan, igoera 33,2koa izan dela, zein esportazioan 54,6ko igoera izan dute salmentek arlo honetan. Zergatia aipatu dizuet alegia, alarma egoera, konfinamendua, ekonomian funtsezkoak ez ziren jarduera guztiak etenda zeuden garai horretan. Beraz, pandemiaren zatirik gogorrenarekin alderatzen ari gera. Hori justua ez denez, apirilean egin genuen bezalaxe, guk alderaketa egin dugu 2019ko maiatzarekin. Eta alderatuta, 2019ko maiatzarekin, alegia hilabete normal batekin, datuak onak dira. Alderaketa hori eginda beraz, 1,9 igo ziren Gipuzkoako enpresen salmentak, maiatzean. Barruko salmentak 2,3ko igoera izan zuen, eta esportazioak 1,1koa. Albiste positiboa, beraz, 2019ko datuak hobetu izana. Hori azpimarratu nahi genuke. Datu metatuetan sartzen balin bagera, alegia urtarriletik maiatzera bitartean, antzeko ondorioak ateratzen ditugu. 2020ko urtearekin alderatuz gero, igoera nabarmena da, konfinamendu garaiarekin ari gera alderatzen, unerik txarrenarekin, 18,6ko igoera izan dute salmentek, 5 hilabete hauetan, 2020 urtearekin alderatuta, barne merkatuan igoera 16,3 izan da, eta esportazioetan igoera 23,1koa. Baina, lehen egin dugun bezala, alderaketa egingo dugu 2019ko lehenengo 5 hilabete horiekin, alegia akumulatuarekin, metatuarekin. 2019ko urtearekin alderatzen balin badegu beraz, murrizketa bat egonda salmentetan 0,7 puntukoa.
barne merkatuan 0,6koa eta esportazioetan 0,7koa. Enpresak beraz, normalitatera itzultzen ari direla ondoriozta dezakegu. Tipat jakinda maiatzean igoera egon dela. Alegia, hobekuntza 2019arekin alderatuta. Salmentez gain, lan merkatuaren inguruan ere azterketa egiten dugu, ohikoa izaten da eta antzeko ondorioak ateratzen ditugu. Enpleguari dagokionez, 3,3ko igoera egon da 2021ko maiatzean, eta 2019arekin konparatuta 1,8 jaitsi da. Hori enpleguari dagokionez. Soldaten kasuan ordea, 11,5 hasi dira 2020koekin alderatuta, eta 2019koekin konparatuz gero igoera 1,7koa izan da. Hortaz, 2029ko maiatza, 2019koa baino hobea izan da Gipuzkoako enpresentzat, salmentei dagokienez, 1,9 puntuko igoera izan duelarik Gipuzkoako enpresen salmentak, 2019ko urtearekin alderatuta maiatzean. Beraz, enpresak normalitatera itzultzen ari dira, ekonomia indartzen ari da, eta hori Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat noski lehentasunezkoa da, eta horretan lanean jarraituko dugu. Bestalde, eta ohikoa den bezala, COVID-19ak gure baliabideetan duen inpaktuaren berri emango dizuet, alegia zenolako egoera bizi dugun gure baliabide publikoetan, gizarte politikako departamentuan, kasu honetan, aste honetan, eta honen berri eman genuen atzo edo herenegun, adinekoen egoitzetan 2 erabiltzaile daude momentu honetan diagnostiko positiboarekin, errenderiko San Markosen egoitzakoak dira, eta biek jaso dute txertoa, biak daude sintomarik gabe, baina protokoloz eta prebentzioz Eibarko COVID-19 egoitzan daude momentu honetan, prebentzio kontu bateagatik. Adinekoen egoitzetan langilei dagokienez, 4 langile momentu honetan Gipuzkoako 4 egoitzatan diagnostiko positiboarekin. Hori da beraz, egoitzetako argazkia. 2 egoiliar positibo diranak inolako sintomari gabe, txertoa jasota dutenak eta prebentzioagatik Eibarren daudenak, eta 4 langile Gipuzkoako 4 egoitzatan. Gainontzeko baliabideetan ez dago kasu positiborik, bat ere ez. Ez eguneko zentroetan, ez desgaitasuna dutenei horreta emateko zentroetan, ez gizarte inklusioan, ez da adingabekoetan ere. Bien, en resumen, en el Consejo de Gobierno de hoy hemos abordado varias cuestiones. La principal de ellas tiene relación con las ventas de las empresas de Guipúzcoa. Saben que solemos hacer un estudio mensual para saber cuál es la temperatura de las empresas, cuál es la situación de la empresa guipuzcoana y de la economía, por tanto, en Guipúzcoa. Y en ese sentido debemos decir que el mes de mayo de este año es bastante mejor, evidentemente, que el del 2020, es decir, el incremento de las ventas de las empresas ha sido del 37%. En el acumulado, el incremento es del 18,6%, acumulado de los 5 primeros meses, pero evidentemente esto se debe entender en un contexto pandémico, es decir, que los 5 primeros meses del 2020 fueron probablemente los peores, sobre todo a partir del mes de marzo. Estamos haciendo una comparativa que no es real. Por tanto, hacemos una comparativa con el año 2019 y debemos decir que en el mes de mayo de este año mejoramos el nivel de ventas de las empresas de aquel año 2019, un año de normalidad, donde el incremento es de 1,9% en las ventas de las empresas guipuzcoanas. Incremento del 2,3% en las ventas interiores y 1,1% en las exportaciones. Toda la información la pueden tener en la página web de la Diputación Foral de Guipúzcoa, del Departamento de Hacienda y Finanzas. Es evidente, por tanto, que la economía está volviendo a la normalidad, las empresas están volviendo a la normalidad y que la economía se está fortaleciendo. Es muy buena noticia ese incremento del 1,9% en comparativa con el año 2019, un año normal. En el caso del mercado laboral, los datos siguen siendo positivos, crecimientos con respecto a 2020, con cifras similares con respecto al 2019, tanto en empleo como en salarios. La promoción económica, como decía anteriormente, es prioridad para la Diputación Foral de Guipúzcoa y seguiremos ayudando a la economía de Guipúzcoa. Mención también en relación a las agresiones sexistas que se han dado estas últimas semanas, casos que hemos conocido en la Sarteoria, como hemos conocido también en Donosti, manifestar
que en este momento en el que las oportunidades de ocio y de relacionarse se van ampliando, queremos reivindicar con toda la fuerza la dignidad de las mujeres, así como su libertad sexual, que son derechos inviolables. También hacer un llamamiento a la sociedad para que mantenga su compromiso contra la violencia machista. Y mantener una actitud y un compromiso conjunto por parte de instituciones y ciudadanía es fundamental para hacer frente a las agresiones sexuales y también para que las mujeres sepan que cuentan con una red de protección tanto de las instituciones como por parte de la ciudadanía, de toda la comunidad. Y la última mención tiene que ver con el parte del COVID-19 en los recursos de la Diputación Foral de Guipúzcoa, en el Departamento de Política Social, donde en esta ocasión debemos decir que en relación a las residencias de personas mayores tenemos 2 personas con diagnóstico positivo, 2 personas residentes que fueron vacunadas, que no tienen ningún síntoma, pero por prevención están en la planta del COVID-19 en Eibar. Y por otra parte, en cuanto al personal trabajador, 4 personas con diagnóstico positivo en 4 residencias de Guipúzcoa. Y en el resto de recursos de la Diputación Foral de Guipúzcoa no tenemos ningún caso positivo. Hortik aurrera, galderaren bat izango bazenute erantzuteko prest naukazue. Nik bidali dezakedan mezu bakarra da, betiko galdera dela eta betiko erantzuna jasoko dezula, alegia ez dakogula inolako nobedaderik Gipuzkoako Foru Aldundian. Badakizue gai horri dagokionez, epaitegiei dagokiela guri komunikazioa bidaltzea argitaratzeko sententzia eta komunikaziorik ez zaigu iritsi. Beraz, nobedaderik ez dago azkeneko astetik. Beste galderarik ez balego, bukatutzat emango genuke. Eskerrik asko guztioi eta egun ona izan dezazuela.